Eusko Jaurlaritzak energiaren euskal erakundearen bitartez deskarbonizatutako mugikortasun eraginkorra babesten du. Ibilgailu arinentzako emisio gutxiago laguntza programa Europako osatuenetako eta aurreratuenetako bata. Aurtengo irailaren 15ean amaituko da. 3.500 euroraino ematen ditu ibilgailu zahar bat ordezkatzeko. Gasolina, gasolioa, elektrikoa, hibrido entxufagarria, GLP edo gas naturala erabiltzen duen beste baten truke. Aukeratutako autoa, berria edo erakusketakoa izan daiteke, eta CO2 isurien baldintza batzuk bete behar ditu. Nola nahi ere, derrigorrezkoa da beti ibilgailu zaharra txatar bihurtzea. Horretarako, 20 urte baino gehiago izan behar ditu, edo emisio maila jakin bat gainditu behar du. Energiaren euskal erakundeak MOBES 2025 laguntza programa ere kudeatzen du. Ibilgailu elektrikoak eta hibrido entxufagarriak erosteko eta kargatze puntuak instalatzeko. Kasu honetan laguntzaren zenbatekoa 7.000 eurora iritz daiteke ibilgailu berria 100% elektrikoa bada eta zaharra txatar bilakatzen bada. Programa honetan aukerakoa baita txatar egitea. MOBES 2025ek karga puntuak jartzeko 170 arteko diru laguntza ematen du. Laguntzak energiaren euskal erakundearen webgunearen bitartez eska daitezke.